Hasiko gara manualki txertatzen elementu ezberdinak. Hasiko gara hiru hauekin, testu kuadroa, irudiak eta drive, eta kapsulatu atalari edo elementuari emango diogu trataera berezi bat. Bueno, hasiko gara testu kuadro bat txertatzen, txakatzen badugu agertzen zaigu testu kuadroa, eta lehenengo gauza gogoratu, zitezek beti lan egiten duela blokez edo atalez edo. Gauza bat txertatzen dugun bakoitzean, zabaltzen da atal berri bat, eta horretan badaukazu aukera aldatzeko ondoa, kopiatzeko edo ezabatzeko atal hori. Eta hemen daude puntu batzuk, eta hortik hartzen badugu, mugitu aldugu eta ordena aldatu momentu batean. Atal batzuk baldin baditugu, bere ordena aldatzeko. Hasiko gara idazten testu bat, lehen ikusi dugu ja nola egin, eta hemen ja aurretik ikusi dugu pizka baia zein formak eman aldiogu. Testu normala eta maina edo, eta normalean ditugun aukerak. Txertatu edo esteka txertatzearen aukera, batez ere, batzutan erabilgarria. Testua aldatu aldugu tamainaz, aukeratzen dugunean klik eginez, aldatu aldugu bere tamaina eta moldatu. Agian, hiru zutabe, lau zutabe edo nahi dugun moduan egiteko. Sakatzen dugunean, ikusten duzunean zamen agertzen da editatzeko elementua, eta bestalde batetik ateratzen da testu hori ezabatzeko. Gero testuak mugitu ditugu beste leku batetik beste batetara. Irudi bat txertatzen badugu, berriro, irudia agertuko zaigu kargatu edo hautatu. Kargatu aukeratzen badugu, betikoa izango da. Ordenagailutik igoko dugu. Zabalduko da leiho bat, esploradorean, hartzeko. Eta hautatu hartzen badugu, hemen agertuko zaigu betiko menua baitare. Ohitu behar gara ja menu honekin, eta hemen agertzen da URL-aren arabera, baldin badaukator beste leku batean zabalik irudi bat, kopiatu bere URL-a, eta hemen itxatzi, bertan. Google-eren irudi bilaketa, hemen sakatu adibidez etxea, eta hor bertan, egingo du bilaketa, agertu zaizkigu, etxearekin zer ikusi duten irudiak, hartu bat eta txertatu. Argazkiak zure argazkien bilduma jesuiten, telefonoan daukaguna normalean, eta Google Drive-etik, berdin, badaukagun iruditatean, iriken partekatutakoak eta azkenak. Mugituko gara karpetetatik eta hartuko dugu bat. Normalean, azkenak, igo badugu momentu horretan bertan, irudi bat, hemen azkenengoen artean izango ditugu. Orduan momentu batean da harinera hartzeko. Hartuko dugu irudi bat, klik egin gainera eta txertatu edo klik bikoitza gainean, baitare, egiten lortzen da. Berdin, irudiekin moldatu aldugu bere tamaina, eta handitu eta txikitu. Beti hartzen badugu puntuetatik, normalean hartu beti izkeinetatik ondo moldatzeko. Irudia orduan aldatu aldugu tamainaz edo aldatu aldugu lekuz. Ikusi baduzu momentu batean, hor agertu dira marra urdin batzuk, normalean egiten ditu hiru atal edo hiru zutabe. Eta hor dauden marratxo vertikalak markatzen dute non kokatu aldugun. Ezin dugu kokatu edo zinekutan. Moldatu behar da beti marra horiekin edo. Kokatuko dugu testua leku batean, eta hemen daukagu beste aukera bat. Eta da, elkartzea edo agrupatzea testuak eta irudiak. Nik hartzen badu testu hau eta sakatzen badu gainean, mugitzerakoan, hemen jarri da urdina marra osoa, horrek esan nahi du atal berri bat egingo duela, testuarekin, baina jartzen manez justu irudi gainean, irudien agertzen da marratxo urdina. Hor askatzen badu testua, testu hori eta irudia agrupaturik gelditu dira. Orain mugitzen badut batzuetan ez du hartzen ondo klik, ez dakiz gertatzen zaioan azkenengo boladan. Baina, kostatzen zaio batzuetan, klik hartzea. Ikusten duzuenez, hartu du osoa. Eta orain mugitzen badut leku batetik bestera, mugituko da dana batera. Agrupaturik gelditu dira testua
eta irudia. Desagrupatu nahi badut, egingo dudan izango da klik egin berriro, baina bakarrik orain testua bakarrik dago hartuta, eta orduan momentu honetan arrastratzen badut beste leku batetara, testua beste leku horretan geldituko da. Eta desagrupatu da, geldituko da. Agrupatzearena oso ondo egon alda, bai izenburua jartzeko irudietan, bai azpian jartzen badugu, azalpenen bat jartzeko irudiaren azpian. Eta drivetik hartzen badugu, berdin, agertuko zaigu berriro nire unitatea nirekin partekatutakoak eta azkenak, hartzen baditugu adibidez azkenengo honetatik, berdin gertuko zaio. Hemen agertuko dira nire drivera igo ditudan dokumentuak eta azkenengo elementuak, eta hortik hartuko dut nahi dudan elementua. Eta nahi dudan elementua esaten dudanean da dokumentu bat, aurkezpen bat, kalkulo horriak, denetarik. Edozein dokumentu mota, momentu batean, hor jarri aldut. Adibidez jarriko dut hau, zuek egindako aurkezpen bat, ikastara honetan, berdin, mugitu aldut leku batetik bestera eta jarri nahi dudan lekuan, eta txertatuta gelditu da dokumentu osoa. Berdin gertatuko da edozein dokumentu motarekin. Egingo dugu froga bat, argitaratuko dugu, beti agertzen da daukagun zirriborroa momentu honetan nola agertzen den, eta aurretik zegoena eginda. Argitaratuko dugu, eta behin argitaratuta, frogatuko dugu, nola gelditzen ari den. Hemen baditugu irudiak, eta hemen badaukagu dokumentu hori, aurkezpen bat denez, jarraitu aldugu aurkezpena hemendik bertatik. Edo, dokumentua baldin badira, beti agertuko da hemen, bai hori Google Docs baldin bada kalkulo horria edo aurkezpen bat, edo PDF bat, beti agertuko zaigu hemen, gezi bat, beste leiho batean zabaltzeko osoa. Eta osoa ikusteko, dokumentu hori. Osotasunean ikusteko. Izten badugu eta bueltatzen bagara, bagoaz da, pizka bat, txukuntzen, prestatzen eta elementuak zertatzen zitean.